Arratsaldeon. Gaurko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Bai, hainbat kreditu aldaketak proposatzen dira, zenbait, bai gastuei aurre egiteko besteen artean, berdintasun sailaren gastuak, aurteneko gastuentzat, eraikuntza publikoen garbiketa, FIARE elkarteekin eta oroituzekin egin nahi den hitzarmenak zuzenean partidak izendapena jarri beharko dira, udal mapa, BTR buruntza hitzarmena, Basteroko lurraren konponketa, uholdengatik, jaso genuen erentziai dagokien gastuei aurre egiteko, udal eraikuntzaren berrikuntzak, fatxadak eta iteak, hirigintza saileko laguntzak, eta erositako altzariak, mailak eta aulkiak, festetako eta beste jarduretako, eta opua teilatuen entzako konponketarako. Horretarako gastu hori aurre egiteko, kreditu aldaketaren guztira 195.990 euroko aldaketa proposatzen da. Aldekoak. Bai, ez zaizuela gero izulpenarako ez zaio ondo. Kirol patronatuko aurrekontuari dagokion 2017 bat zenbatiko kreditu aldaketa espedientea. Bai, beste kreditu bat aldaketa, baino kirol patronatuari dagokion aurrekontuetarako eta 86.000 euroko kreditu aldaketa izango lirateke, gastuak izango lirateke kirol instalazioetan, kiroldegiko instalazioetarako, hainbat makinak eta berrikuntzarako eta gela bat sortzeko, espazio bat zabaltzeko eta batez ere kalean adinduentzako gimnasia egiteko makinak erosteko eta jartzeko. Aldekoak. Bai, kontuen eman behar da, badakizue, hilabete betik behin, eta epez 30 egunetik haratago ordainketa edo pendiente geratzen diren fakturak ordaintzeko. Oraingo honetan, irailaren 30eko fakturak dira, epe hori betetzen ez dutena. Horrek ez du esan nahi ez daudela ordaindua gaurkoz baizik eta data horretan. Guztira, 1.155.509 euroko da, eta baitare aipatu, bataz beste legeak aipatzen du fakturak eta 30 eguneko epean ordaindu behar direla, eta bataz beste faktura hauek 7 egun gehiago, hau da, 30 egunetik horietatik 7 egun gehiago behar ditugu ordainditzeko, bataz bestekoa. Hori da. Datan, tokiko gobernu batzarrak 8. puntuan hartutako erabakiaren berrestapena, euskararen nazioarteko eguna 2017 udalaren adierazpen instituzionala.
Ahoz aho bizi-bizi, euskara bizirik eta indartsu nahi dugu Andoainen. Badatorra urten ere abenduaren 3, euskararen nazioarteko eguna. Pozik bizitzeko eta aldi berean indar berritzeko eguna da euskararen eguna. Bi gauzak batera, ospatu eta arnas berritu. Izan ere, badugu zer ospatu eta zertaz gozatu. Duela 40 urte arte galtzeko bidean zijoan hizkuntza, euskara. Hazkunde bidean jarri dugu denon artean. Euskal gizartearen gogo eta ahalegin jarraituari esker. Eta badugu arnas berri hartu eta indartu beharrik ere. Izan ere, euskara bizi berritzeko bidean, asko aurreratu dugun bide horretan, alegia, oraindik ere bide luzea geratzen baitzaigu irabazteko. Behar ditugu berritu bide hori egiten jarraitzeko indarra, kemena eta konpromisoa. Euskara bizirik eta indartsu nahi dugu Andoainen. Gure herriko kale bizitzan, eskoletako pasillo eta patioetan, lantokietan, merkataritzan, osasun zerbitzuetan, lagun artean, etxeko salan, era guztietako ikuskizunetan, bizirik eta sasoiko nahi dugu euskara. Andoaindarron bihotzetan ez ezik, Espainetan ere ikusi entzun nahi dugu euskara. Maite dugun euskara horren alde egin dezakegun gauzarik importantena egin nahi dugu. Erabili. Horretarako daukagun elikagairik potentena herritarren gogoa eta jokabidea da. Herritarrak diogunean, herritar bakoitza ez ezik, herri erakundeak, familiak, elkarteak, enpresak, hezkuntza komunitateak, kiroltaldeak, hori guztia esan nahi dugu. Horiek guztiak herritarrengan bizi baitira. Herritarren gogo eta pertseberantziaren indarrean sinisten dugu. Gogo hori indartu nahi dugu, bai udal bizitzan eta baita ere udalerriko bizitzan. Ez dugu nahi ez inor ez ezer beste inoren gainetik. Ez dugu nahi hizkuntza bat edo hiztun bat beste hizkuntza baten edo beste hiztun baten gainetik. Denok eroso biziko garen Andoain da nahi duguna. Euskararen eta gaztelaniaren aukerak biak egiazki errespetatu daitezen nahi dugu. Aukera berdintasun benetakoa nahi dugu hizkuntza hautuak egiterakoan ere. Eta horretarako badakigu gainditu behar dugula gaur Andoainen ere bizirik, biziegi dagoen euskara eta gaztelaniaren arteko desoreka. Gero eta indartsuago, bai, bistan denez, baina oraindik ere kasu askotan ahul da euskara gaztelaniarekiko. Horregatik behar dugu euskara arnastu eta auspotu. Eta horregatik nahi dugu euskararen eguna baliatzea, euskara indar berritzeko, Andoaindarron euskararekiko lotura sendotzeko, euskararen erabileran urratsak ematen jarraitzeko. Udalak ere badu zer hobeturik eta hobekuntza horretarako indarra hartzeko izan bekigu euskararen eguna. Eta izan bedi baita ere udalak errespetu osoz Andoaindar guztiak gonbidatzeko euskararekiko duten lotura indartu eta berpiztu dezaten. Euskaraz dakitenek bakoitzak bere neurrian erabiliz eta ez dakitenak euskarara hurbilduz. Ahoz aho bizi-bizi euskara Andoainen. Aldekoak. Proposamena onartu da, aho batez. Hurrengoa, 5. alkatetzaren ebazpenen berri ematea. Sí, buenas tardes. Queríamos preguntar por la resolución de alcaldía 681 del 2017, en la cual se indica que se ha convocado la consulta previa a la elaboración del proyecto de ordenanza municipal reguladora de la transparencia y queríamos, sobre todo solicitar que se nos enviara, porque por lo menos a este grupo municipal no la conoce o no la tiene. A ver si es posible. Gracias. Barkatu, bai, baina zenbakia zein esan dezu? 681 bat. 681. Bai, jakina denez udal gobernuaren ekimenez bai barne araudia, bai gardentasun ordenantza eta bai parte hartze ordenantza onartzeko ekimena jarri dugu martxan, edo hori izan gure borondate politikoa, eta egia da urratxe prebio bezala, orain ordenantza guztia publiko aurrean edo jendarteratu behar direla, eta orduan hori egin da. Orduan momentuz egia da zirriborroan daukagula, eta ez gaudela horren inguruko lan politiko egiten. Gure asmoa da ja datozen egunetan ja behin betiko izten baldin badugu, bozeramale batzorde berezi bat ditzea, horretan 3 aurkeztea, eta ondoren ja behar den batzordean diktaminatu, kasu honetan pertsonala eta barne araudiko edo barne antolaketako zean, eta pleno bidez onartzea 3. Orduan, ere, aurreratuko dugu.
eskertzen dugu interesa, gogoratu parte hartze ordenantza abuztuan igorri genule eta berririk ez dugula jaso. Honekin, interesa baldin badago, erantzuna azkartu egiten da. Sí, bueno, además de interés nos sorprende porque, bueno, como esto es del 2 de noviembre, que es la ordenanza de transparencia, pues en eso no seamos transparentes, cuanto menos es curioso, ¿no? También íbamos a preguntar, es verdad que la de participación efectivamente la tenemos desde agosto. También queríamos preguntar por la 683, pero bueno, yo creo que ya el portavoz del equipo de gobierno lo ha citado, es un poco en relación al reglamento orgánico municipal, entendemos que irá un poco en la misma línea, aunque bueno, creo que ya lo ha explicado, que tampoco lo conocemos. Entonces, bueno, pues también sería interesante que se nos envíe cuanto antes, más que nada, porque luego, como usted mismo ha citado, su intención es pasarla por comisión, que vaya a pleno, y me imagino que, claro, luego ustedes juegan con unos tiempos que el resto de partidos pues también nos gustaría tener para poder analizarlas y poder comentarlas y, bueno, en supuesto que haya propuestas, pues poder plantearlas. Baina nik uste dut planoak ez beriztatik, jendarte eratzen dena edo publiko aurrean jartzen dena ez da ordenantza bera. Osea, gauza bada publikoan jartzea asmoa dagoela zin helbururekin eta beste gauza bada ordenantza bera. Orduan, egindan izan da urrats prebio hori gauza relatiboki berria da administrazioan, lehenoetzen horrela egin behar, eta horrein horrela egin behar da. Orduan egindana da, urrats prebio gisa bestea egiten ari gara. Eta noski, udal gobernua beste denbora batzuekin jokatzen du, elaborazioa eta debatea ez direlako tempus berdinetan ematen. Baina hala ere, alderdiei denbora nahikoa emango zaie, hoien inguruko eztabaida egiteko, ekarpenak egiteko, eta azkenean gure asmoa dalako 3 horietan ahalik eta gehiengo zabalenarekin onartzea. Orduan noski, denbora horiek respetatuko dira eta ekarpen guztiak eztabaidan eta aintzakotzat hartuko dira. Seigarrena, zinegotzi aldunen ebazpenen berri ematea. Eta 7. galderak, eskaerak eta proposamenak. Sí, bueno, como un poco por los miembros, sobre todo los portavoces ya lo conocen y el resto de componentes del Pleno también, pero bueno, explicar que presentamos una moción que desde el equipo de gobierno se nos pidió que en lugar de vía moción lo hiciéramos vía propuesta en el Pleno y bueno, pues es un poco la intención que tenemos si se nos permite. Bueno, teniendo en cuenta que últimamente se están empezando de nuevo a construir edificios municipales en Andoain y vistos los problemas que estamos teniendo, que se acaba de hacer también el análisis de la violencia de género y bueno, todas las cosas que conllevan, pues el Grupo Municipal Socialista quiere realizar la siguiente propuesta para que los portales, tanto de los nuevos edificios como de los que se vayan a hacer obras en los mismos y que proceda, pues estén en las vías más transitadas y sean diáfanos. Como hemos dicho, con el objetivo de evitar que los portales de las nuevas edificaciones que se construyan en Andoain se encuentren en la parte trasera de edificios o en calles secundarias que puedan resultar más peligrosas, sobre todo para las mujeres, y que no haya recovecos en los que se pueda ocultar un posible agresor, este Grupo Municipal realiza la siguiente propuesta tanto al equipo de gobierno como al resto de componentes del Pleno. Primero, que a partir de ahora, a la hora de otorgar la licencia de construcción para las nuevas edificaciones en Andoain, se tengan en cuenta los siguientes criterios para que el portal sea más seguro. Deberá ubicarse siempre en la calle más concurrida, transitada, segura y se evitará construir muros o pilares que supongan obstáculos o impidan la visión del acceso a las casas. Deberá utilizarse materiales transparentes de forma que el 75% del material de las puertas sea transparente. Deberán estar a la altura de la acera para garantizar la visibilidad del interior desde el exterior y viceversa. Deberán tener una buena iluminación y se deberá impedir el acceso libre, es decir, sin una llave, al portal desde el garaje o desde los accesos de emergencias. Asimismo, en aquellos inmuebles en los que se vayan a realizar reformas que afecten al portal y proceda, se cambien los materiales de las puertas para que sean transparentes y se mejore la iluminación.
Nos gustaría que esta propuesta sea tenida en cuenta por el equipo de Gobierno y el resto de los grupos y solicitamos sea tratada en la próxima Comisión de Urbanismo para que entre todos, incluso si hay que mejorar estas propuestas o añadir alguna más o cambiar algún requisito correspondiente, sea aceptado y en un futuro podamos traerlo a este pleno para así ya poder votar todos al respecto. Gracias. Ados. Besterik? Publikoa badakagu gaur, ez badago ez. Besterik gabe eskerrik asko eta ondo izan denoi.